Musika zuzenean telebista saioa 70 atalera iritsiko da gaurko saioarekin. Anita Parker izango da gure lehen gonbidatua eta taldea ezagutzeko Bilbora egin dugu bidai. Laukotearen laborategia den entsegu lokala ezagutzeko. Punk rock musikaren errepide hartuko dugu gero. Arrasaten Perlata talde gaztearekin egin bai dugu hitzordua. Urrezko Gaiola izeneko diskoa kaleratu zuten pasaren urtean eta taldearen gaur egungo egoera ezagutu nahi izan dugu. Anita Parker taldea karo berri bat abiatu du duela gutxi. 3 urteko epean 2 disko txiki kaleratu eta gero, Iñaki Bengoak taldea uzten du, ziklo bat itxiz. Taldearen entsegu lokalean egin dugu hitzordua gaur egun Anita Parker osatzen duten Jon, Ane, Olatz eta Mikelekin. Luzelaztan du, begiak itxi, hankak zabaldu, eskua heldu eta kokatu, kremaiera jeitzen nastu, larru gorritan biluzik, orkatietatik gora. Gauzak azkar egin ditu Anita Parker taldeak. Denbora gutxian 2 disko kaleratu dituzte, taldearen nortasunaren bila egindako bidaian. Hombre, ibilbide motz aukido, esan denbora gutxian, baina, bueno, igual bigarren disko honen ezaugarritako bada aniztasuna edo estilo zabalagoa daukala, igual hasierakoa zen elektrosuinan eta igual erritmo goxu hauekin egin jaku eta hemen teknora jungare, abesti pare batzutan, gero bolero bat ere sartu dugu experimentazio geisha, bueno, experimentazio igual potolu edaitza, baina igual estilo zabalagoa jorratu dugu, ontakuan. Eta sartu ditugu ere, bueno, aldez aurretik zuzenekoan ja defendatzen genituen abesti pare bat, ere ez, ikusten genuela, indarra zutela zuzenekoetan eta diskan aukera zegoela hor sartzeko. Igual ezberdintasun nabariena ere bai izan da, lehenengo diskoa egin genuenean, oraindik zuzenekorik ez genuen ematen, ez? Eta 60 zuzenekotik gora eman ostean egin dugu bigarren disko hau eta agian gure arteko, ez? Izan dugu ere bai ezagutzeko aukera, eszenatokian frogatzeko aukera eta hortik guztitik irten da esperimentatzeko gogo hori eta horregatik agian egin dugu horren disko anitza edo ezberdina. Bigarren diskonek ez du norabide argi bat. Kantuen artean desberdintasun asko dauden arren, nabari da talde bakarra dagoela atzean. Azkenien, disko kontzeptuan ez dugu jolastu hainbeste bilduma bat etxi, edo igual single pilaketa bat izan da. Gaur egun be dana doien erritmora eta hola, ez dugu pentsa larrei kontzeptu bat edo zelan da, zehose dena kohesio baten barruen sartzia, apurtxo bat single pilaketa bat izan da, eta gero be oso ibilbide motza eduki dauenez, eta gero be work in progress, guztetan gatitzari, eske arrasatekuenaz, ketzu kooperatibak eta hori, humanity at work, eta ez dauko gure ezaugarri nabarmenena igual da hori, ez dauela izten abestixak jorratziei eta orduen ontxe bertan be abesti berrixak jorratzen gabitz eta agian urrengo diskua beste single bilduma bat izango da edo igual kontzeptu baten inguruan eitzen dugu. Ez daun hainbeste pentsau eta bigarren disko hau bai da apur bat single pilaketa bat edo abesti bakoitza bere bidia dauko. Ez dauko hainbeste eta gaur egun konsumitzen da musika modu ezberdin batian, igual oberako ez da, baina jentiak abesti sueltuak entzute ditu plataforma ezberdinetan, batzuk igual diskora bueltatzen dira, orduen disko hau bai dauko, ez dakit, versatilidade hori, kantuak bakoitza dauko bere entidadea. Asko esperimentatu dugu eta
nahi izan dugu frogatu noraino iristen garen, ez, edo frogatu estilo hau, beste estilo hau, behitu ideia hau daukat, edo base hau irten zait, eta bidez berdinak ezagutzea eta geure burua frogatzea, ez, orduan, segurazki horren ondorioz izan da. Gero ikusi dugu hau da daukaguna, eta bueno, agian dena elkarrekin arraro samar gelditzen da, baina hau da gure lan egiteko era. Musika aniztasuna nagusi da taldean, baino badu kontzeptu argi bat, dantzarako musika. Hori beti esan dugu, ez? Gure kontzertutan eta gure musikarekin nahi duguna da jendeak dantzatzea eta mugitzea, ez? Mugiaraztea jendea. Eta pentsa disko hau 2018ko udan grabatu genuela ean arginenean, ez? Eta bertan hori da, egin genituen letra batzuk, melodiak, sortu genituen abesti batzuk bertan, orduan uda kutsua dauka, ez? Dantzarako, juergarako. Dantzarako eta proposamena beti hildo horretatik jungare beti gehien gero errealitatea nahiko deprimentie da, nahiko orduen gure proposamena da modu divertigarria edo, bueno, mugitzeko modu proposamen dantzagarri horrekin mugiaraztia ez bakarri gorputzak, igual kontzientziak, saiatzen garen letretan gure posoi hori sartzen, eta azkenien enpaketatze horrekin, ez, dantzarako edo ongi pasatzeko, eta bakoitza bere izerdisa botatzeko eta ondokuakin be dantzaitzeko, eta ez hainbeste refleksio introspektibo batetik, igual kanporako proposamen bada, baina bilatzen dugu kontzientzia mugitzia, modu batian. Pues bueno, ni baneguen beste proiektu batzutan, beti igual dantzara lotutako proiektuetan, Cherry Boppers, holan Bilboko funk talde veterano hau, gero Mamba Beat ere bai, hor elektronikarekin holan harreman asko daukan taldea. Eta gero banen bilen azkenengo txampan, Swing Bullets, elektro swing proiektu berri batekin, hor geratu da airean. Eta bueno, hortik sortu zen, uste dut nahiko zen, fijatu ziren nonbait hor zegoela, egin nezakela funtzio hori, baseak eta elektronika eta hori gestionatzearen ardura hori hartu, eta orduan hortik etorri zen, deitu zidaten da zanuen, bueno, hor dago, vamos, hortik dator. Aina zegin eta segurua dirudi, bere hitzarekin aspaldian zorgindu ninduen ni. Gizon erdi hori, aina deitzu da ageri. Taldean bakoitzak badu bere zeregina. Azken finean, musika talde bat kantoak sortu eta zuzenean jotzea baino askoz gehiago baita. Publikora begira gitarra jotzia eta izerdisa botatzia, eta gero gehien saltzan eta egotia guztetan jan, nire guztetan jan. Gidatzia, desmontetzia, jakitxia kabliak nora doiesen, nondik datozen, eta gehien gero humoren ez nagoenien, txistie kontenti eta apurtze bat eramangarri xaua itxia, froga eta kontzertuan arteko ordu hil horreik aurrera eramateko. Artaldean, denon burua kapitaina, aurrez aurrekoan rinean, kao erortzen zara. Teklatua jotzeaz gain eta korok egiteaz gain, hori nik uste dut atzeko lana nahiko ongi antolatua dugula, pixkat banatzen dugu, ez? Horianek esan duen bezala bera idazkaria da, Osoronek logistika, orain Mikel sartu berri da, jarriko dioguraren bat. Eta hori, saiatzen gara denon ideia kontutan edukitzen, batzuen ideiei besteenak gehitzen, eta hori pixkat, ez, dena da posible, ez? Eta denon aletxoarekin egiten dugu taldea. Arruputze tergela, zure haitzurak
kanpotik ikusten den bezala, abeslaria naiz, eta bueno, bai, kanpotik ematen du la front woman, ez, edo azkenean eszenatokian ona eta ara ibiltzen den emakume hori, eta gero eszenatokitik kanpo beraien esperientzia entzuten duen hori, igual inusentea batzuetan, eta bai daskari handere joan. Azkenien taldia abestitza konposatzi eta oso erromantikue da, baina gero bai da mila gauza diena... Eta gora eta bera ibiltzen da. Bueno, zuzenekoetan badakizue, talde honetan ez badago bateria eta badago bajoa, baina bide elektronikotik doa, ez? Orduan, hori zuzenekoetan hori ondo defendatzea, eta, ez da berdina hor egotea nonbaiten, eta gero zuzenekotara eramatea, eta hor gestionatu behar dira volumenak, gauzak, horrekin batera, samplerrak, soinu ezberdinak, elektronikak ematen dituen aukera guztiak, filtroak, delayak, gauza horiek, eta gero saxoa daukator, como bola extra, mugitzeko, animatzeko jendea, melodiak egiteko, eta hori da funtzioa. Azken urteetan rock formatu klasikoa uzten duten musika proposamenak ari dira sortzen gurean. Anita Parker bezalako taldeek haize freskoa ekarri dute euskal musika eszenara. Bai, hombre, pozgarrixe da ikustia, hemen zabaltzen ari dela, hori, ezain beste formatu klasiko hori, bateria, bajua eta edozein estilotan erabiltzen den formato klasiko hori apurtzen dabiela, eta igual base elektronikoakin sortutako musika anitza sortzen dabiela, ez? Misuritasuneri bezalako proposamen trapero, rapero hori, baina bere mezuakin eta oso gaurkotasun handizakin, eta zu esan duzu bezala, tremenda jauria, gero hemen sortzen ari dana, bat sound system bezalako klasiko batzuk ontxe dabitzi euren fruitua jasotzen, eta pozgarrixe da, glaukoma talde tradizional, formatu tradizional hori, baina bat sound system bezalako talde batei asko sordotzana. Orduen, pozgarrixe da, zelan da, plaza horreik aniztasun hortara zabaltzia, eta gu marko horretan mugitzen gare, igual elektronika salien dako kalimotxerua gare, eta igual kalimotxeruen dako elektronikoegiak gara, baina hortan egotia guztetan jaku. Tasuna beti da berazgarria, ezta? Eta egia da, Euskal Herrian beti izan gara oso tradizionalak, agian gurea beti babesten saiatu garelako, erasotu egin gaituztelako beti, eta musikarekin ere hori nabaria da, ez? Kostatzen zaigu askotan beste estilo batzuetara jotzea edo gure begirada zabaltzea, eta bueno, azken aldian egia da ikusten direla, ez? Gauza berriak, korrikaren abestia, eta gustatu ala ez, hor dago, eta beste aukera bat da. Demokrazian, Europa eguzkia, eta patera, Orain arteko kantu sorkuntza elektronikatik abiatu izan da. Aro berri honetan ordea, gauza berriak probatzen ari dira. Bai, oinarte beti izen da, base elektronikoa bere garrantzia dauka, hor dau gure plantilla edo, baina egize da, bigarren diska honetan saiatu gare apurtxo bat apurtzen horrekin, adibidez Gezurteroren kasuan, hor bolero ideia zauen, olatzek garatu zauen instrumental bat, eta gero basia etorri zan. Eta etorkizunera begira, hortan ari gara saiatzen, elektronikoek izen arren, igual modu tradizionaleko teknikak erabiltzia, hau da, igual ahots melodia batetik abiatu eta hortik sortu basia. Abesti gintza zaindu, ez? Abesti bat sortu eta gero hori jantzi. Hortik. Baina gize da elektronikoa izeterakoan, eta hori da abantaietako bat, base elektroniko hori elkarbanatu eta hortik saiatu gare bilatzen, baina gize da diskontan ja saiatu garela beste ate batzuk zabaltzen, eta hortan gabitz, ontxe behia Mikelekin eta ja beste plantilla bat erabiltziarren, ez dugu ukatzen bestia, base elektroniko batetik abiatzia, baina
Eta gustora ikusi genuen geure burua, gezurteron kasuan, eta moldagarriagoa dala uste du, baina gure base elektronikoa hori ukaezin Gero egia da, teknologia berriek asko laguntzen digutela konposaketetan, bakoitza punta batekoa da, nafartarrak, bilbotarrak, orduan, lokalean geratzeko eta hor ideiak batu besteei botatzeko ez daukagu hain errez. Orduan, gehiago tiratzen dugu ordenagailutik eta... Online egiten dugu da, gara ziber talde bat. No sé si a los 6 o 7 años, no sé si a los 14 en una fiesta en algún baño, no sé si yendo a casa más tarde de lo recomendado, grito fuego, me la juego... Diskoan kolaborazio anitz daude, Javi Pérez, Arkaiz Biain edo Zigordez eta esaterako. Nagusiena ordea, La Furia abeslariaren lankidetza da, Orfidal kantuan. No sé si va de ahora o desde niña, no sé si con terapia o con una de anfetamina, si a las heridas me ilumina... Orfidal kantua berez irten zan single bezala, oindala urte eta piku, pasau da denporia, eta bere aportazioa nabarmena da, bere rimak sartu ditu eta gero saiatu ginen rima pisutsu horrek melodiakin uztartzia, estribiluan. Eta gero hor Arkaiz Biain dau, hor bigarren plano batian, igual hitzekin lagundu zauela. Eta azkenien emaitza fusio polita izen da, batzutan hortara zoiez eta baina nire ustez alde danak eratu diela pozik. Bere repertorioan sartu dago abestisa, gu beruten dugu gurekin, eta gero mezua dauko hori nire ustez entzun da nahiko zuzena da, eta gaur eguneko lakra batetan oinarritzen dana, violentzia alde guztitatik dator eta violentzia matxista nabarmenekue da, eta orduen bera gainera aktivismo hortan pisu handia dauko eta guretzako ore bat eta lujo bat izen da. Diskoa kalean zuzeneko emanaldietan murgiltzea du asmoa taldeak. Dantza egin eta ikusleo dantzarazteko asmoz. Bueno, nik uste dut nahi dugula lehenik eta behin gauza berriak frogatu, baina pixkat ere bai zentratu, ez? Osea, askotan hitz egin dugu ari garela ari gara gauzak sortzen Mikelekin, baina gauza asko egin, gero horietatik guztietatik aukeraketa bat egiteko eta zentzu bat emateko, ez? Igual sakonagoa. Orduan, ez da hau izango urtero diska bat, orain arte bezala. Gauza da oso azkar hasi zela dena eta oso azkar joan gara. Eta oso ibilbide motza daukagu. Orduan, orain aldaketak egon dira, hartu nahi dugu pixkat, ez? Denborarekin, lasai egin gauzak eta... Eta gehien bat ezautzen gabitz, sorkuntzan gabitz ideiak botatzen gure artien, drive-etik eta hor gabitz, bada batzu forma zirriborro nahiko landuak dienak eta nire ustez diska ingo urtien ez dobetarako, ziurrena, baina besti berriren batero, gure... Bai, orain zentratuko gara zuzenekoak ematen. Zuzenekotan, disfrutatu zuzenekotaz, goia berriro itzultzeko gogoa, zegoen gara hori pixkate transizio moduko zerbaitetan, eta gogotsu gaude zuzenekotarako eta hau bizitzeko. Arrasate beti izan da musika taldeen arrobi omeigabea. Rip taldeak 80. hamarraldiaren hasieran eztanda egin zuenetik, musika talde piloa sortu dira bertan. Perlata taldea izan daiteke punk rock arrobi horretako beste adibide bat. 4 urteko musika bidean 2 disko kaleratu ditu lauko bandak. Garra setuak ea zerrean
Entsegu lokalean batu, kantuak sortu eta zuzenekoak eman izan da taldearen lehen urtetako bidea. Hasi ginen, denporiago zen ja urtetan ziar lokala eukitzen ez, eta noixien behin parte. Eta beti dani fangare, abestitxak atara noixien behin, eta hor. Erabaki ginen, jartia apurba zerixua, besti batzukin, ez dakiz zer. Hasieran neska batekin gabitzen baterixa moduan, joan nintzen, beste lehengo baterixiakin hasi ginen, Anderrekin. Eta hori erabaki ginen, saltua mutia eta kontzerturen bat emuten hastia. Bai, Anderrekin grabo gauen, lehenengo zedia eta bigarrena, eta ginen urte beteroran joten. Eta gero taldia itxi zauen, eta orduan etorri zan dago, satelitia, eta... Eskataben ginen kaletik eta... Hore da, kalia botata honitzen da. Handala urte bat o... Luis? Bai, urte bete. Guztu ganek bialdu zuten mensaje bat eta beti baterixak goteko goguekin talde baten. Horretik bebilik nintzen, baina momentuan nakon talderik, baterixakin. Momentuan goguan naukon eta hor sartu nintzen. Toke diferentiak dauko eta kuriosua, bai. Jotzeko orduan, ointuteko orduan. Igual pixka eta neti daukola edo. Ez bai, igual punk rocketik o beste estilo batzutatik. No sabía dónde me metía. Si hubiese sabido. Taldearen hastapenetan lau neska ziren arren, Perlata ezen emakumez osaturiko banda bat egiteko ideiarekin sortu. Hola, sortu zen aproba kasualidades, ez? Hori ezagoen pentsauta, gu beti hanik egon gare musika inguruan, asteburu joaten ginen kontzertutara, hemen inguruan betalde pila bat eusen, eta gure inguruan, gehixenek talde bat bazaukien. Bai, urte zen modu naturalian. Baina guri bai guztetan jakun rollo hori, eta... Laguna gare eta lan urten da. Bai. Txikitatik azkenean entzun dugolako musikia, fangare, honek esan da moduan, kontzertutara. Sarkarrak, Moska, Nebe, Surrender, Aggressive Combat, Descontrol. Gara urteak eta urteak astebururo uren kontzertu. Taldearen eragin nagusia punk rock musika izan da. Alta, kantuek badute instrumentu berezi bat zenbait kantuetan. Bibolina eta gitarrak uztartzen ditu talde arrasatearrak. Ni txikitatik jodo biolina eta gogoan naukon, saiatzeko sartzen zego zertan. Eta holan urten zen. Nik uste dut hasi ginenetik, lehen beste lokal baten gazen eta hasi ginen gara 3 urtero eta hasieratik lehenengoko abestiloia biolina. Bosetan ja biolinak intzazen. Dando la matraca, gure sartu biolina. Gero, denboriak inkreston bulina jotzea, baina. Hor da bil, Rubinota eta jazta beratu grazia. Gainera ez dugu bilatu inoiz besta musika mota bat itxia edo, da urten jakuna, biolina sartuko, biolina sartu. Normala da urtetia entzuten dugu musikian rolloko abestitxak, baina hori apurra da guru gogorkerixia, bai ez? Urrezko Kaiola izeneko diskoa da taldearen estudioko bigarren emaitza. Atortxurro jaialdiak martxan jarritako lilaketa txapelketa irabazi izanaren saria da honakoa. Graba inginen, 2016ko azken egu, Gabon inguruan, ez? Egin ginen hortan. Eta arrediak apur bat, abesti batzuk gertzauko gula oindala ez dakizen batetik, eta gero beste batzuk atara ginenak ordurako. Gainera hori diskoa bastante pentsauta dago, eta letrak eta bana bastante zainduta da. Eta musikalki guk bai esperientzia asko ezaukogun, orduan emaitzan ikuste dute posi geratu bitzera lehenengo diskoakin. Erakusten dago ginen, eta garen. Abesti zahar batzuk zaukon aspaldikoa, gero beste batzukin gauen berrixak, baina nik uste dut danak
danak aukiela horre, posi geratu ditzen ditzen. Da gisa da denporia dedika osatzagula bai letrei, zelan maketa, nahiko pentsauta da. Azkar eginiko diskoa izan arren, kantuek badute soinu konpaktuago bat. Bai, bigarren diskuan nik uste dut evoluzio apur bat bentsat ikusten dela, bestixak die apur bat landu eguak ero, musikalki igual. Musikalki igual. Baina egisa da denbora gutxi euki gauen hori lantzeko eta gauen apur bat espres, ez? Eta hori bai, Belena bai euki gauen lantzeko denbora gehiago. Bigarrena izan zen apur bat, inbi gauen eta maketa hori zagoen hori eta grabauen dian. Orduan ez da dit. Bisekin gazpozi, baina lehena gehiago landu gaben ikuste. Bigarrena eguaren poko zen. Bai da nari, abestixa berrixa bat dienez, igual musikalki dauki beste gauza batzu sartuta, lehenak ez dauki lan beste. Zer torri izan apur bat kasualidadez, lilaketa irabazi ginen, eta aukeria zaren maketa bat itxeko, sako egun abesti batzu grabau barik, eta... Kantu bat sortzeko unean, hitza da lehen lanabesa. Taldekide guztiek hartzen dute parte langintza honetan, eta hitzen gainean sortzen dute musika. Nik uste oin arte lehenengo letrak egon dira, eta gero letretatik konposatu dugu. Oin batzutan, azken aldixan bai hasi gara hori aldatzen, eta azketa bat dago prozesua, baina lehenengo letrak nahi uste dut. Letrak apatagaz daukogu, hori bakai daukogu, gero... Este dana kosta bitxen apurra, baina letra gorda, eta dago polikonik. Azkenean, entzun dugunez musika asko inglesez, bai. Zaro isa basieran urtete jakun oso errez letrak inglesez. Bai, kostau jakun pila bat, euskera zizki. Hasieran jakun urteten euskera, kostat jakun asko, eta gero ja hartu zotzagon, eta nik uste dut oin erreza bitxe jakun euskera, eta inglesez egin jakun euskera. Eta oin hasi gare batzu bai erderaz ataraten, urrein zederako. Eta, apurua denetik. Igual inglesez gutxia, igual ikusten dugu mesua eta bai heltzen dela gehiago, azkenean euskeraz, incluso erderaz inozkera, inglesez bai. Ez nik uste letra danon artean, baina bakoitzak idazten dago, bere momentuan, bere gorara etxian eta dagoenean bere momentuan, eta gero karten dagoena, eta gero hemen danon artean mudotza buelta bat, baina danon artean idazten dugu. Gerra kantuan esaterako, emakume bezala bizi duten borrokaz mintzo dira. Taldekideak gertute bizi duten eguneroko bizieran oinarrituta dagoen kanta. Emakumea garelako sartuzkoe gerra baten, osea, gura eta erogura barik, gazgerra baten. Gizarte heteropatriarkal baten bizi garelako. Orduan, Eta egon nahi edo ez, badakigu zaldetan gazen eta hemen gazen da. Eta hortik urtetzen da apur bat ez.
Gerra kontestu baten jarritxe. Gara geixan de letras que diskurso. Azken boladan emakume gehiago ikusten ari gara Euskal Herriko musika estenan. Geroz eta afitz gehiagotan sartzen dira emakumeak dauden taldeak. Hala ere, musika talde bezala baloratzea nahi dute, eta ez emakumeak dituen banda bat bezala. Sortzen duzku dudak. Alde batetik ono eta bestetik txar. Lehen esan dugun moduan, gu ez ginen sortu emakume talde bat izateko, eta gu musikia betian ibizi zen dugu, eta gure bizi modu bat, eta gure bizitzako motor bat musikia, eta itzen dugu musikia guzta bitxe jakulako ez. Neska garelako eta indiogu talde bat neska garelako. Orduan, egisa da, gaur egun bizibilidadia bierdala, ez da emakume asko estenatok izan, eta estilo honek, gure referente gehizena mutiak izan die. Hori da, gure referenteana mutiak izan die. Horre importantzia mutia ondo dau. Baina gero beste alde batetik esatugu, eta neska garelako ditzen duzku, gure musikia guztetan jatzulako segaitxe. Egoera batzutan ikusi gara lan, leku askotan da bitzen neskataldien bila, berdin jatze eritzen daue. Eta ze estilo, berdin da nastia, una cantautora con un grupo hard rock metal, que, eta esaten dugu, bueno... Kartelia neskabat mierda eta jarten bida. Ez dakit, hor arraro, baina, bueno... denporiak inespero dugu, ez? Aldatzia, eta izatea gauza normal bat. Tarde referentziak egotia, datorren gentian dako ona da. Aro berri batean sartua dago orain Perlata taldea. Entsegu lokalean kantuak sortzen jarraitzen dute, eta bitartean zuzeneko emanaldiak eskaintzen. Bueno, oin aldaketa prozesuan. Ni bajan. Baione. Argun dau, gitarria kolgaude, baina biolin handian se resiste. Ez da huizten. Ni con agua caliente, chaval. Ni con agua caliente, egiten nahi biolin. Zela gero itxutzen dieta, zuzi izten bueltatzen. Ez, hori argi be bai, ez dugu reemplazau behar. Bere lekua horre egongo da, bueltan etortzen danean, hor jarraitzuko da. Bai, ala izte bai. Iruro jarraitzuko gero. Kantuakin. Eta azkenen guetan be, nina bildigotzen biolinan abestitza joteko eta bestela irurok. Da bitzen, eta ondo. Bai, geratzen jako nik uste dut 3 kontzertu ero, zurekin. Eta gero udan bai daukugu kontzertu batzuk, irurok egongo garela. Eta gero udan bai gure apur bat denpori hartu abesti berriak eta lantzeko eta berru da ostian arabetan dugun zeo zen. Abesti berri batzu Iru. Bai, 4, 5. 4 eta erdi. Bestia, berenak izenik? Hori gerriko da, bai aldaketia, nik uste eta abesti berri bai. Bai, oingoak izan dira apur bat zerixua bak eta... Ez? Oinartekoa izan da apurra, más... Romper molde. Bai, eta oingoa izan dira... Nolan... Más divertido. Más fluido, igual. Más fluido. Erderaz, Ez que honek igual gaur entzuten dago talde bat, eta inbide golako abesti bat. Indizia horre ez da, inbide golako bat. Eta holan bat abesti bat, Popurri. Bai.